Gracias, Sorionak, hirugarren etapa Gipuzkoako Biltzune honetan eta garaipena lortu duzu etxeko errepideetan, Donostialde inguruetan lehiatu den lasterketa, ando gainen hasi eta bukatu ostean, garaipena lortu duzu, ESL-diaren bitartez, nola jundaguna? Ba, kriston eguna izan da, lehenengo Tasio sartu da eskapadan, gero ni sartu naiz batez ere meta volanteak disputatzeko asmoarekin, baino ikusita gutxinaka tartean ditzen zela, esan didateko txetikan pixkat gorretzeko, eguna berezia zelako, jende guztia zegoen animatzen sosokan, eta dezibitu dugu pixkat gorretzea sosokarako. Ez dakit nola atera zarete, ESL-diaren bitartez salkapenean aurrera egite, edo bakarrik etapan buruan zenuten? Ez, esan doan bezala, helburua meta volanteak aseguratzea zen, baina ikusita tartea geneukala, etapan pentsatzen hasi gara, generala atzo denbora asko galdu genuen eta oso zaila dago, beraz etapa diskutatzea zen helburua eta oso pozik. Amaieran helmugan buruaren eta taktikaren garrantzia aldarrikatzen zenuen? Bai, gaur taldeari zor diot garaipen hauk, berezik Tasio eta Matxinek lan handia egin dute eta buru handiarekin korritu dugu eta oso egun polita izan da eta garaipen hau anoetan bezala gustatuko litzaidake nire hiltzen osabari dedikatzea. Zorionak. Mi esker.